Gaur egun badakigu eklipsea fenomeno astronomiko bat dela, zientziak zehaztasunez azaldu digu, baina milaka urtetan ez zen horrela izan. Eguzkia egunez desagertzen zenean, munduko kultura batzuk azalpena bilatzen saiatu ziren. Mitologia askotan uste zen zerbaitek eguzkia irezten zuela. Europa iparraldean otso bat zen, herensuge bat Txinan edo Rau de Abrua Indian. Eta gurean, zer jaso da euskal mitologian? Euskal Herrian eguzkia ez da astro hutsa. Jose Miguel Barandiaranek jaso zuen bezala, Plentzia, Bergara edo Arratialdean esaterako eguzki amandrea deitzen zioten. Zenbait kontakizunen arabera, Nafarroako mendialdean eguzkia lurraren alaba ere bada. Horregatik sartzen denean, amaren magalera itzultzen dela esaten da. Eguzkia mendebaldetik lurraren barrura sartzen zen, gure azpitik pasa eta hurrengo egunean beste aldetik sortzen zen berriro. Hori gertatzen zen egunero. Horregatik egun argiz eklipse bat gertatuz gero, horren beste gurtzen zuten eguzki amandrea eskutatzeak ezinegona eragiten zien gure arbasoei. Mendeetan zehar, eklipseak seinale txartzat hartu izan dira. Testu historikoetan badira adibide batzuk. 565 urtean, eklipse partzial batek eguzkiaren 80% estali zuen. Kronikek diotenez, eguzkiaren inguruan argi dizdiratsuak agertu ziren eta zerua ilun eta kolorerik gabe geratu zen. Fenomeno hark jendea beldurtu zuen. Hamarkada batzuk geroago, Frantzia hegoaldeko hainbat tokitan eraztun eklipse bat epidemien, ekaitzen eta uholden iragarle gisa interpretatu zen. Baina eklipseak zientzia azaltzeko bidere izan dira. 1860ko uztailaren 18an eguzki eklipse oso bat behatu zen Euskal Herritik. Warren de la Rue, astronomo britaniarrak, Arabako Riba Belloza aukeratu zuen eguzki eklipse osoa bertatik ikusi eta argazki historiko batzuk egiteko. Eguzki eklipse oso baten lehen irudiak izan baitziren. Bertan, frogatu zuten eguzki koroa eta protuberantziak adibidez eguzkiaren parte direla eta ez ilargiarenak. Eklipseak beraz, zeruko seinale misteriotsuak izatetik gure unibertsoa hobeto ulertzeko aukera paregabe izatera pasatu dira.